Hori dela eta Nafarroko gobernuak adierazpen instituzional honen bidez erabakitzen du adieraztea beste behin ezen etak eta beste erakunde terrorista batzuek, galek eta eskoin muturrari, esker muturrari edo jihadismori lotutakoek esaterako, hainbat hamarkadatan baliatutako indarkeria terrorista bidegabea eta legez kontrakoa dela, eta horrez gain giza eskubideak bete-betean urratu zituela eta urratzen dituela. Indarkeria horrek, gainera, larriki mehatxatzen du demokrazia eta merezi izan zuen eta merezi du gizarte osoak aho batez arbuiatzea eta gaitzestea. Horren bestez, adierazten dugu beste behin ezen Nafarroko gobernuak horretarako konpromiso hartua baitu arbuiatzen eta irmoki gaitzesten duela zeina ideia edo proiektu defendatzeko orduan terrorismoa eta indarkeria erabiltzea. Etaren terrorismoa bereziki bortitza izan da Nafarroan. Adierazten dugu beste behin argi eta garbi agertzen garela terrorismoaren biktima orok egia, justizia, erreparazio eta errezipikatzeko mermeak izateko duten eskubidearen alde. Berresten dugu halaber, hezkuntzarekin hartua dugun konpromisoa funtsezko tresna baita belaunaldia berriek jakin dezaten zer izugarria den terrorismoa eta biktimekiko empatia sustatzeko haiengan. Horretarako bidea ematen dute, hain zuzen, dagoeneko martxan diren hezkuntza programa hauek, memoria duten eskolak, bakearen eta bizikidetzaren alde sarea, eskuti programa terrorismoaren biktima hezitzaileen presentzia sustatzen baitu ikasgeletan eta Nafarroko hezkuntza kurrikulumean txertatutako unitate didaktikoa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.